Eskerrak eman, nola ez, ikasle, familia, irakasle eta lankideei. Zuen dena gauzatzen duzuen ingeniaritza eskolan. Eta sortu zanetik, behin da 24 urte ingeniaritza duala, sortu zanetik, edo ibilbidea jarraitzen da banetik, bide lagun izan denen arren, zuen zerarte horren eredu eta hori eltarako duguna bai kanpora begira. Eta guretzako ere bai, hori bada eguna guztatzen. Plazerra da guretzat gaurko egunean ekitaldi honetara etortzea. Egun pozgarria benetan, 40 graduondo berri ditugulako. Oso aberasgarria da institutuak egiten duen hezkuntza lana eta graduotu berriek orain dela 4 urte, 5 edo 6 urte ezarritzen duten erronka lortzeko egin zuten esfortzua egiaztatzea. Gaur egun EHU barruan hainbat titulazioetan formakuntza dualaren inguruan egiten ari den ibilbidearen jatorria, hasia, hemengo dela. Eta ez hemengo bakarrik, estatu mailan ere edatzen ari da. Beraz, eskerrik asko bide hori egiten erakutsi diguzulako eta bide hori egiten ari da behar. Gaur bideak ez dira xola. Gaur importanta da, gure alboan eukide ditugun lagunak, gure alboan eukide dugun familia eta danak, eskerrak ematia, gure gaitxusten dan hori eskerrak ematia, eta den artean azkenean lortu dugu, zikegu pasuek.